Itxaso, zuzara Boizeko korrikaren antolatzailetako bat, ez dakit umetatik ezagutzen zenuen korrika edo ez? Bai, umetatik ezagutzen eban, ze Euskal Herrian hasi nintzen, mungian bizi izan nintzen, naiz eta Boizen jaio, eta gero 17, 18 urtegaz etorri nintzen berriro Boizira, eta 20 urtegaz hasi ginen korrika antolatzen. Ni ikastolan egiten nuen lan, Boiziko ikastolan, eta segurazki badakizu zer den Boiziko ikastola da Euskal Herritik kanpo dagoen eskola, Euskal ikastola bakarra. Eta orduan lagunekin bihurtu ginen, eta ni umeen gauzak egiten dituen, eta berak nagusien gauzak. Boizeko Unibertsitatea eta Euskal Kalea Boizin daude 2 kilometrotara bidegorri bat dago. Eta, klaro, ikastolako umeak parte izatea nahi genuen. Musikak eta ibimintzen nebazan, eta gero umetsuakaz bidegorria marketan, eta bide bat egin genuen, eta hori zen apur bat gure hasierak. Baina erabaki genuena da, arrakastatxo izan zenez, urtero egitea. Eta naiz eta Euskal Herrian 2 urtero izan. Igor, Edinburgon urtebete egin zenuen, eta han ere Euskaldunekin inguratu behar? Bai, eta saiatu nintzen inor estopetan Euskaldunik, han gaztelania asko entzutu egin duen, eta ni saiatu nintzen alik eta gehizen sartzen bertako kulturan, eta olako baten, entzunuan korrika talde bat egoala bertan, bilera batzuk eitzen korrika antolatzeko, eta bertara. Edinburgoko korrika da, euskara da ardatza, baina azkenien hizkuntza minoritarioak da testu ingurue. Bertan gara Eskozian gaelikoa dau, eta bertan ezagutzen zuzenien eurek, azkenen gure oso antzekoak dire zentzu horretan. Eta orduen eitzen die, olako 2 kilometro do die, Edinburgo erditzik, eta maitzen da olako landa batzutan, medoz deitzen dien inguru eremu, jentik kirola eitzen damen leku batzutan. Eta hori da gitxi gora bera Goizeko gauzia, korrika normal bat. Zuek Bretainian ere badaukazue korrikan oinarritutako ekimen bat, pretoiera sustatzeko zuen lasterketa. Nola izan zenuten korrikaren berri? Ja, korrika oa Milan avezet ganin, baue pel dija blam pemper c'hwer dija oan po gant mignonnet diom a zo chom donestebe. On bet da redet, evit redek, evit an euskarek. Hag vidon oa poezus oa ken brao, ken kemen a levenez, a youl, on bet bomet, hag gant ar c'hant braz, ober an omestra bar vro. From streamet glav a rai pil hag oa spantus foto eo kentan zont dindan an dit glavia. Bez oa mat un dra vrao burzudus a redadek zo c'hoar vezet an DVC c'hoaz. Erraza da, estatu batuerrei azaltzea zelan korrika egiten dugun gure hizkuntzaren alde?
hemen, Estatu Batuetan, badakizu jendea dela oso lehiaketa gustaten jakez, ez? Eta irabaztea gustatzen zaie. Hemengo korrikalariei deia egin genien, etortzeko korrika egiteko guretzat, euskeraren alde, baina eurek ez zuten ulertzen. Hau ez da lehengo edo bigarren, hirugarren saria lortzeko, eta ez, hau da korrika da euskeraren alde egiteko eta dirua lortzeko. Eta lehen urtean apur bat etorri zirenak, ez zirenak euskaldunak. Ez dut ulertzen ondo, baina bale. Heldu korrikari, heldu euskarari, ipiliz goitik behera, garrantzapik iruñera. Ulertzen dabe eta konpartiduten dabe sentimentue. Eitzen dakien, apur bat, barregarri zen, baina zentsu honien. Nire taldekideek, futboleko taldekideek, apur bat, nik uste dut mundu horretatik apur bat urrun sentiduten ziela, eta horreri ingendu zen bideoak eta erakutsi, eta barreitzen bien, baina esaten ze antisexarien, ez? Zein uste duzu izan dela Britaniarren erantzuna zuen lasterketaren aurrean? Evita, a Breziz, ewa sapre difi hag doedint. Onol brezoneger hindu dut, dem sonj, met tuzo de bar muur, tuzo de zegas evez muur hadut. Apaz a blij da Breziz, ben fin gant a redadek eo ive an doare de gen labourat de kentrezo, de grouilliamo, de sevel raktreso neve, andrase a zo a boezru vito hag ze a blij dan dut hag a yaouankiz a zo a te vit kemer pers. Heldu dira! Antzan, azken baten bakarrik ez gauzela sentitzeko ekimen bat. Azkenien asko garela represioa jasaten dugunok, eta asko garela kulturien alde eitzen dugunok, ez? Eta gure kontestuen igual euskaldunek gauzela batute, baina kanpoan be, jentiek ulertzen gaitzule, eta kanpoan be, inger hori sentiduten gule, eta babes hori. Ze ekarpen uste duzu egiten diotela korrikak bezalako ekimenek euskal diasporari? Euskal Herria hurbildu. Euskal Herrian gertatzen diren gauzak eta ohiturak ulertu eta parte direla sentitu. Hurbildu. Azkenean gure ikasleak eta umetxoak ere sentitzen dira, ordu berean edo saio berean Euskal Herrian, familia badaukat Euskal Herrian, korrikaren parte direla eta eurak hemendik ere korrikaren parte direla.